Kasetaritzarentzat esango nuke baietz. Kasetaritzarentzat baietz, baina orain arte ezagutu dugun negozio eredua pikutara junda, honezkero junda, eta inork ez du oraindik asmatu nola buelta eman horri. Orduan, kasetaritza ofizio bezala, lanbide bezala, nik uste dut garaoia hauek diela bizi izan dituen onenetakoak. Orain, iruditzen zait arazo potolo bat daukagula kasetaritza profesionala eta independientea egin ahal izateko. Eta dago lotuta ba, negozio ereduari. Baina bestela iruditzen zait lanbideak baduela etorkizuna eta ez bakarrik etorkizuna baizik. Eta une honetan gauza bereziki onak egin daitezkela dauzkagun baliabideengatik eta batez ere teknologia berriengatik, ez? Eta hor dago paradoja, ez? Alde batetik gauzak errazten dizkigu, ematen dizkigu aukera gauza berriak eta desberdinak egiteko, baina beste alde batetik horrek ez du dirurik ematen, ez? Orduan oso zaila da sostengatzea honelako egitura bat eta inzuzeneren ikustu dut kasetaritza egin ahal izateko modu independiente batean beharrezkoa dela egitura potente bat eukitzea, ez? Orduan ez da, ez aio neurria harrapatu oraindik edo oreka hori ez dugu oraindik topatu.